Bueno, kaixo, gaur ikusten duzuen moduan, gaurko praktikia ingu zila batekin, bale? Orduan, hartu zila bat, ez da kosetan respaldu euki, bai, banketatxo bat be nahikoa izalike, eta momentu batutan apoia ingu pixua zila, bai, orduan izateko zerbait establia. Balin bakotze hor eroskiko plegable horreik, edo ez, Carrefour edo horrek oso ondo torten dira, nik justo ez dakot. Bale, así que hartu zila bat. Eta momentuz, jarri zekei zila hori esterian, nik dakoten moguan, esposegura esterian jarri, aurreratxua edo atzeratxua gurosoen lekuan. Nik eixen bat bideo batik jartzen dut hemen. Gero erabiliku zila esteriatik kanpo. Eta zilan zauzeinean, esplikauko zuet apurtxo bat zela jasarri zilan, ez? Ordu asko egin dula normalian isadanok jasarria, baina, apurrat posturia kontutan eukila, jasarriko gara zilan ertzertzertzertzian, bale? Ipurte zurrak, dia, apoia egiten dianak, zilan, respalduan ez gauza apoieuta, gauz tipo ez horla puntitan, instrumentun bat jogozu edo ez, hau izatezan posturia, akordoian bintzet. Eta orduan, ipurte zurrak sentiu zilan dauzela, eta gero saiatu ez, 80 gradu markaiten más o menos, hankakin, bale? Orduan, zila ertzian jarteak, permitiko esku ez, bizkarra zuzen eukitea, saiago izango da horregotea, eta ez dut gura apoiaitea. Bale? Eta, gure belaunak egongo dira okorran zabaleran. Ez dut esan, baina aurko praktikia ingu zilakin, zila izalik oso aukera ona, azkenian ez inguna da, betiko asanak edo posturak, baina, zilean laguntza horrekin. Orduan, era desberdin baten sentiu aldu, eta jente askontzat ez edo momentu jakin askotan, izalike alternatiba oso ona, ez? Zila erabiltzea. Ikusiko moan, ez du jarkoen beste pixu eskotan, edo pixuan gauz ez, beti da guretzat edo ez, laguntza bat edo zin posturatan. Lortu dengu, bale? Desberdina. Hasiko gara gure toma de kontakto hori jen, zilean jasarriak gauzela, bale? Eskuak deskantza iztarran gainean, egolezke begira edo gora begira. Zue gurozen noan, betareko. Eta hemen egizak itxiko suabe. Hartu arnazketa zakon bat, sentiu zuen kaplantan apoioa lurrian, ez dako ipixu asko, apoio bada, baina tranquila da, ez, lasaixa da apoio hori. Ipurte zurrak zilan da, eta hortik inhala zinuan, impulsotxo batekin ez nire tronkoan lusatuko zerurutz. Sorbaldan posizioa, betiko moan, apurtxo bat atzerutz eta berutzeruan eke. Nire horpegi xalatzai da. Eruan apurtxo bat zuen zilborra, atzerutza moan, berrutza eta gorutz. Eta horrepen goz nire barrian olako beste luzera bat. Zuen arnazian kontzientzia hartzen, sentitzen hor dauela, hartu eta bota sudurretik,
Eta zuen arnazian luzera hori handiketan. Hartu sudurretik, aldo zuen dana oso progresibo, forza barik, poliki hartzen. Eta bota sudurretik bai poliki, eta sentiu erropeta zareia geixau zilan. Eta esfortzu gutxi binbiozuela bizkarrak intente manteniteko. Arnaziak harinketan doz pila bat, nire posturia, nire akzioak, bazela baik esateko lehundu iten dau. Orduan erabili arnazketia, eta laizzer hasiko naiz arnazian ritmoan markaiten. Gurota putxo bat jolaztea retentzioakin. Hasiko gara suabe. Ustu zeusein lekutik danok batera hasteko. Eta hartu arnazia, 3, 2, 1, eutzi 1, eta bota 3, 2, 1, eutzi momentu bat. Hartu 3, 2, 1, eutzi. Bota 3, 2, 1, eutzi. Joko hori ingu. Hartu 3, 2, 1, eutzi. Bota 3, 2, 1, eutzi. Hartu 3, 2, 1, eutzi. Bota 3, 2, 1, eutzi. Azkena, hartu 3, 2, 1, eutzi. Bota 3, 2, 1, eutzi. Eta solta. Arnazketa naturala momentu baten. Orduan jolastuku retentzioakin. Saiatuko gara hartzen 4, eutzi 2, bota 4, eutzi 2. Eta retentzioan gustora balin bazauzei, lusatu zekein maksimo retentzio horrek bai 4. Iten como karratu bat. Hartu 4, eutzi 4, bota 4, eutzi 4. Baina zikara eusten gutxiu, markauko ritmo, baina gero ja inzekei zuena, apurtxo bat azteko, lehenengo arnazket horrek markaukot, baina gero edozen momentutan gura bozue polikia, gura bozue azkarra, ingot isildu ingo naiz eta gogoratu dala hartu 4, eutzi 2, bota 4, eutzi 2. Euste horrek luzatu eken maksimo 4, inhalazio eta exhalazioan luzera da. Venga. Orduan dano batera azteko, igual da nun gauzen bota, eta zingo gara, Hartu 4, 3, 2, 1, eutzi 2, 1, bota 4, 3, 2, 1, eutzi 2, 1. Hartu 3, 2, 1. Eutzi 2, 1. Bota 3, 2, 1. Eutzi 2, 1. Berriz, hartu 3, 2, 1. Eutzi 2, 1. Bota 3, 2, 1. Eutzi 2, 1. Eta jarraitu zuen ritmora. Eta fija, hausemu zeusein, retentzio pausa momentu horreikan. Eta gura bozue luzatu. Hartu eta gero, eta bota eta gero momentu horreik. Eta fijau be bai ze momentutan da zuentzat erosu haua. Hartu eutzi edo bota eutzi. Simplemente informazioa da.
Eta azkena ingo, bale? Eta bukaketan dozuenia, soltau arnazia. Eta itxi gorputzari arnazten era naturalian. Eta poliki begixak zabaldu. Vale. Eta jarriko gure ezkerreko eskua hemen zilan ertzian, apoio bat emoan, eta hartu arnazia igo eskumako eskua gora. Lusatu ondo eskumako laterala. Exhalazioan inklinau ezkerreko aldera. Gelditu beste arnazketa bagexau. Ezkerreko sorbaldia albozu eruan atzera eta bera. Hartzen lusatu ondo eskumako laterala, eta botaten inklinau apurtxo gexau. Vale. Hartu erdira. Eta botaten bajau eskumako eskua ez da eutzi zilan. Bazen eskerraz, hartu eskerra gora. Inklinau eskumara, lusatu ondo eskerreko laterala. Eskumako sorbaldea atzera eta bera. Eta benga, hartu lusatu ondo eskerreko laterala. Eta botaten inklinau apurtxoa gehiago. Horza ondo. Hartu erdira. Eta botaten bajau eskerreko eskua. Vale, lusatu bi besuak. Arnazi hartzen zabaldu aurria, zabaldu bihotza, begiratu gorutz. Botaten besarkatu, eskumako eskua dator gainetik. Bai? Eta borobildu ondo bizkalderrezurra, okotza bularrerut, eta besarkatu hor. Arnazi hartzen zabaldu, besuak, aurria, bihotza, begiradia zerora. Eta botaten ekarri oin eskerreko eskua gainetik. Bai, besarkaketan. Eta borobildu. Eta berriz, hartu zabaldu. Eta botaten oin eskumako eskua gainetik, besarkatu. Heldu hor, eskuakin sorbalda, bizkarrezurra borobildu okotza bularrera, begiradia bihotzera. Hartu eta zabaldu. Eta botaten eskerra gainetik, bai, azkena da. Vale. Hartu eta ekarri bi eskua gora. Bai, eta botaten jirau zuen eskumarutz, bai? Eta eskumako eskua dator zilan respalduan atzera. Eta eskerreko eskua belaunera, eskumako belaunera. Eta torsinuak ingu, hartu hemen, eta botaten jirau atzera. Eta igual eskumako eskua aldafan oin esmoan ez, respalduan. Torsinuak sartzen. Torsinua da, bai, gure tronkotik. Orduan, exhalazioan jirau, saietzetatik, eta begiratu atzeko eskurutz, edo atzeko sorbaldarutz. Azkena, bai, hartu lusatu, eta botaten jirau. Eta poliki inhalazioan urtetenetan. Vale? Eta berriz hasiko gara bi eskua gora. Hartu bi eskua gora. Eta botaten jirau eskerrera, eta eskerreko eskuaia badoia atzera. Eta ez bako respaldorik doia zilan erdira edo beste aldera, bai, banketa baten baliman hau, igual. De hecho, komodu hau. Eta eskumako eskua eskerreko belaunan kanpotik. Eta hortik hasiko nahi zilan laguntziaz jiraiten, bai, apoio badakotela atzian. Orduan, inhalazioan lusatu ingot, eta pentsau hasten zareia jiraiten zilborretik, saietzak, bihotza, ez, eta begiradia bedoia atzeko eskura, eta atzeko eskuak falike tipo, ez, beste alderaino. Hartu hemen lusatu eta botaten jira guztu arte, guzti sustu arte, bale? Eta azkena hartu eta botaten jirau. Eta urtengo niz poliki, bai? Osa, zela urteten garen bez izateko ezer bruskua. Erdira gatoz. Eta lusatuko besuak, bai? Eta orduan ez, jarriko tipo eskutako atzamarrak separau ingo bata bestetik zabaldu ingot, bai? Eta begiradian ere eskutara doia. Imagineu dakotzuela hor pareta bat aurrian, bai, apoia egiten dozuela, eta pultza egiten dozuela, baina ez, sorbaldak aurrera ekarri barik. Sorbaldak atzian dakot, eta nire eskuan basetik ez, noia urri. Relaja aurpegisa, lepua, eta hartu beste arnazketa bagixau, bai, pultza egiten. Vale. Oen bajauku eskuak berutz. Vale. Jirau barrurutz. Jirau gorutz, oin eskuan barrukaldia ikusten duzue. Bai, jirau berriz aurrera.
bai? Kanpora. Bera. Kanpora berriz. Eta aurrera. Vale. Pentsau gurozuela iztea, atzamarrak banaka-banaka. Vale? Azten naiz adibidez, nire txikina pila dako ez da izat. Ezkerreko txikina, urringoa, erdikoa, indizia, potolua, eskuman potolua, indizia, erdikoa, laugarrena eta bosgarrena. Eta eskuak itxila, fan tipo ez, kanpoko partiak ikuketara. Eta konduak ez, abaldu ingo dira. Eta ingo giruak. Bai, tipo ez, eskuturretatik mugan ez, ikuketan. Arnaztu. Eta aldatu norantza. Vale. Eta soldau. Venga ba, hankak. Karri ezkerreko belauna bularrerutz, bai, heldu eskuakin. Eta, igo, gorut eta gerturatu, bai, belauna bularrera, bularra gorutzoia sorbaldak atzera. Eta hartuko hemen pare bat arnazketa. Bezarkaketan moan, ez, eta iztarra bularrerutza ietzetarutze karten. Vale. Eta oin eskuak hemen heldu biharrian ez, iztarran atzetik helduko. Eta ingot luzatu hankia, eta puntara eruangot. Vale. Arnazi hartuko hankia luze puntan, eta botaten ingot flex eta doblau. Hartu puntan jarri eta luzatu. Bota flex eta bajau. Lurra ikutu barik, hartu. Eta bota. Azkena, hartu, eta bota. Oazen hartu puntan, eta jiruak ingo xau gure orkatiari. Hartu arnazketa sakon bat, fijau ez, haber ze mobilidade sentitzen duzuen orkatian. Aldatu norantzia, ez gu aldatu. Vale, eta guazen hanka hori bajaitera, bai, suabe. Eskuma. Hasiko naiz belauna bularrera, bai. Hasieran igual kostau moan ingo da, orduan poliki-poliki, bezarkatu, bai, bizkarrezurra aldo zuena luzatu, bai, sorbaldak atzera, begixarrela jauta. Begixak iztea ezkaketan motzue itxi, eta gelditu pare bat arnazketa ez, exhalazio horrek lagunketan dotzuela apurtxo bat, solta iten hemen lumbarran azpixa, saietzin gurua. Vale, eta zabaldu begixak itxibozu eta guazen hartzera iztarran atzetik. Eta luzatuko tankia, bai, punta, orduan bihatzak tipo ez, urrin. Hartuko hemen, eta botaten hasiko naiz flex eta belauna doblaian. Bai, eta punta orkatietik hartu eta luzatu. Eta flex bota. Punta hartu luzatu. Flex bota eta doblau. Azkena. Osorik. Eta hurrengo inhalazioan gora geldi. Eta orkatiari jiruak. Eta beste aldera. Vale. Eta jareko zila hori bajaiten. Eta zutitu ingo gara, vale? Eta balimazukatzuen zila esterian, ekarri esteria aurrera. Ondiok ingo gauzatxo, ingo gauzak txikitxo batzuk zila barik. Baina ez, bestela jarreko zila aurrean eta tipo jasarten garen partia, begira moan. Baina gu momentu baten esteria erdira etorreko gara. Bai, zutik ingo estensio batzuk. Orduan jarriko gara hankak paralelo mokorran zabalera. Eta arnazi hartzen duen igoku bi eskua gora. Bai, hartuko ezkerreko eskuaz eskumako eskutura eta fango naiz ezkerreko hankia espazito bat atzera eta eskumara, apoioko tanka plantadana eta exhalazioan gurot inklinau. Inhalazioan atorrer dira eta aldatuko eskuturak. Eta eskumako eskua atzetik,
apoiau hanka planta dana, inklinau zuek eskerrera, lusatu atzeko hankia ez, dakot pixu gehiago atzeko hankan eta bota hemen. Bale, berriz, hartu, aldatu, eskerreko hankia atzetik, apoiau, pixu atzeko hankara, inklinau. Eta hartu, eskumako eskutura heldu, eskumako hankia atzera, bota, pixu atzeko hankara eta inklinau eskerrera. Azken alde bakoitzera, bale? Hartu erdira, eskerreko eskuaz eskumako eskutura, botaten eskerreko hankia atzera eta inklinau eskuma. Eta azkena hartu erdira, aldatu eskuak eskerreko eskuturera, eskumako hankia atzera eta inklinau. Eta hartu erdira. Eta bota bajau eskuak. Eta mus horbaldari girotxo batzuk. Vale, beste aldera, aurrera. Artikulazioak ez, gabitz mobilen. Vale, eta gelditu. Bueno, jarriko gara oin momentu zilatik urrin eta gurotin zilean posturia. Vale, jogan, dau postura bat, zilea, utkatasana. De hecho, jarrikak ez, ipurdixa zileari begira, baina, bueno, distantzia badakot, bai? Eta postura huiteko samurtxu haua hanka juntito. Bai? Bi hanka juntau. Orduan, nire intentzioa ez izango da ipurtezurrak zilara eruatea. Eta nire belaunak pasauko hanketako bihatzak. Bale? Orduan, ninguna da, poliki-poliki, arnazia hartzen dunean, tipo ipurdixa zilarutz, bezuak aurrera urrin, bai pixu geixauta loitara, fijau belauna dakotzuela bihatzan atzetik, eta botaten, tipo ez, eskua gorpuzan ondora eta gora. Eta ingo hola, movimentu batzuk. Hartu, tipo ez, ipurtezurrak zilarutz, zilborra apurtxo bat barrurutz, eta botaten zuotik. Beste bi. Bai, zilara jazartera fangonitzen, mugan hor dagoela. Eta bota. Azkena. Vale. Eta oingurot gelditu. Vale. Orduan, fangoneiz poliki-poliki bajaian. Bai, ipurdixa zilara. Imagino dakotzuela baten bat eskutatik batiraka. Zilborra datorrez, apurtxo bat zaietzaldetarutz. Pixu geixo dakot taloian. Tartuko hor pare bat arnazketa. Eta poliki-poliki goengo gara. Vale. Eta buelta emungu esteria aurrera. Txoina hor ikusten dutela. Vale. Ez dakik konexioa espero dut ondo egotea. Martxan dau. Vale, orduan, esteria aurrera etorriko gara. Eta lehenengo ingu saludo al solan berzino samur bat edo zile asko erabili barik. Eta gero gurutzuet irakutzi ez zela izango zen adaptazioa zilara. Vale? Zile erabiliko toin, bakarrik inklinaiten aizenean aurrerutz. Vale? Azike distantziatxo bat itxi, tipo 30 zentimetro berrogei, vale? Zileatik. Eta jarriko gara esteria aurrian distantzia horretara, eta da zanan, hankak paralelo mokorran zabaleran, sorbaldak atzerutz eta berutz, zilborra bai, apurtxo bat, ekarreko neben moan zaietzetarutz, ez, askotan esaten duzkuen ekuri bebai, gerrixan aldiak etortea ez, gorutza, eta hemendik ez, aurrera begira aurpegisa relajauku, eta arnazketa bat hartuko. Exhalazioan begixak zabaldu itxibozu eta inhalazioan hartu eta eskua gora, sorbaldak asko igo barik. Bai, eta gaur aurrerutz noia, bai, doblauku belaunak eta botaten guazen aurrerutz zilea dakot de apoio. Bale? Orduan, pixu apurtxo bat eruan zekei zilara, bai, eta aprobetxa hau nahiz eta oso fleksibliak izan, bai, ipurtezurrak eruteko gorutz eta zile erabili eta oso fleksiblia baldin bazari, igual burua gerturak eta bai zilarutz, baina bestela dakotzu ez apoio hori inklinateko. Bota beste arnazketa bat hemen. Eta doblauku belaunak, eta fangoneiz eskuakin lurrerutz, bale?
Eta beti egiten duen moduan, hankak atzera eta plantxa hartukot. Vale, orduan sorbaldak eskuturran gainean, tabla baten moduan hauz, tripi aktibo dakot. Hartuko hemen arnazia, eta gero belaunak apoiaukot, eta ipurtezurra goixan itxitea ukonduak zabaldu barik bota eta bularra eta okotza lurrera. Eta etzin tripa. Vale, eta luzatu hor enpeineak. Eta zilea dakotzue, bai, heldu ingo gara zilara, eta kobran variazio bat hartuko hemen. Arnazi hartzen lagunduko nahi zileaz tronkoa igoteko. Vale, sorbaldak atzerutz, bai, dakot apoiua, zilean lurretik gertu egomari, fanzekei bebai como tipo ez, igoten, eta orduan tronkoa igo aldo zue geixau. Sorbaldak hemen egomarik saiatu ez, urrinketan. Eta poliki-poliki, bai, fango naiz, bajaien. Eskuak bularran ondora, hanketako bihatzak aktibau, eta lau hanketara fango gara, bale? Hartu eta eskuak impultza lau hanka, eta botaten eskuak ondo zapaldu lurrera, jaso belaunak eta alderantzizko ubia. Bai, mobiu aldo zuela hankak, mobiu aldo zuela mokorra, burua, eta hartu pare bat arnazketa zahakon. Eta hasiko gara hankakin oinez eskutarutz. Eta zilea dakot hor, eta eskuak zilera ekarrikot. Vale. Eta hemendik arnazi hartzen dutenean saiatuko naiz bizkarra apur bat ez lusaketa, eta exhalazioen berriz plegau ingo naiz zilean. Eta doblauku belaunak, eta poliki-poliki arnazi hartzen, bai, eskua gora ekarri barik, bizkarra lusatukot. Vale, hau izango zen berzino bat inuna kobra hor. Baina irakutziko zuen saluda al sol adaptaua zilara, bai, batzuri gustago aixako beste batzuri ez. Baina, bueno, beste aukera bada, vale? Orduan, hasiko gara zilean posturan, baina hankak oin zabalik mokorran zabaleran. Bai, imaginau zile oin atzian dakotzuela, eta orduan arnazi hartzen oia zilara. Eta eskuak aurrera. Bai, eta botaten ja eskuak zilara, eta ipurtezurra datozuen gora, eta pixu geixo dator hanketako bihatzetarutz. Eta arnazi hartzen dutenian, tronkoa lusatuko dut. Botaten dutenian berriz bajau ingot, eta ingot pasituak hankakin atzera, eta hartuko hemen tipo plantxa bat zilean apoiauta. Bai, oseake, ekarrikot eskutarutza purtxo bat pixua, eta izango da ez plano diagonal bat. Vale? Eta kobra hori zer hartu leke? Pixu apur bat hanketako bihatzetara eruan, zilean apoiauta gauz, sorbaldak atzera eta zabaldu bularra. Hartu hemen arnazia, eta exhalazioen goiaz atzera. Eta apoiokot hankaplantak, eta nahu goin urrin, bai, barkatu, eskuak zilean apoiau. Eta hor fangosari tipo ez, hankakin pasituak atzerutzen muten topau arte zuen neurrisa bizkar dana luze dakotzuena. Bai, hau izango zen alderantzizko ubia, baina zilean. Bizkarra lusaketako hankan atzekalde hori bebai, ez dakot taloi danak apoiauta. Oso ondo. Apurtxe bat inkorporauko gara eta ingot eskumako hankiaz pasito bat aurrera. Tipo ez, hor zila ondoraino edo esterian aurreraino. Eta hemen pixu apur bat aurreko hankara ekarten, atzeko hankia eroango eta atzera zenbat. Aurreko hankan, euki arte nire 80 graduak. Bai, eta atzeko hankia gurot ondo luzatu, iruan iztarran barrukaldia barrurutz eta atzerutz eta taloia urri. Zilean apoio hori dakotzue, baina pixu asko egon barik zilean, poliki-poliki, fanez, tipo tronkoa inkorporaiten. Orduan dakotze hor, orekaketako. Momentu baten pentsausekei ez, hanka bat bestiana ekartea moan, biztarra bezarkaketan, bularra aldo zuena zabaldu. Eta hemen ondo balin bagauz, ezkerreko eskua ekarrizekei gora. Bai, eta orduan sentiuku ez, hemen ezkerreko basoaz dana eta luzaketan.
Vale, orduan guazen eskuak ekartera aurrera. Eta hemendik alderantzizko ube horretara gurot fan. Bai, orduan, ekarri atzeko hankia pasito bat aurrera, apoia arte dana, ekarri aurreko hankia atzera, eta fango naiz ez, hemen eskuak gura bozu zian ertzian, eta hankak mokorran zabaleran, atzerutz faten, nik zentiu arte ez dakotela, más o menos, inoiz ez dakigu, ikusi barik, baina bizka dana luz, ez? Burua putxo bat zortauku, eskuak sorbalda zabaleria minimo, bai, eta albozue apurtxo bat geixau. Eta ingot berdin joan eskerreko hankiaz. Vale, así que ingot eskerreko hankia ekarri aurrera. Eskumiaz fango naiz atzera. Zenbat, opau arte nire 80 gradu horrek aurreko hankan. Eta atzeko belauna bedakot luze, bai, ez dakot hor txintxiliz, orduan gurot atzeko hankan iztarran barrua, ekarri barrurutz eta atzerutz, taloia atzerutz. Eta orduan poliki-poliki gero zilatik pixuak entzen. Beti dakot hor apoio bat, ez dut opauko estabilidade ekilibrio hori, ez? Zilak lagunduko este ekilibraien. Eta ekilibrio horretan, ez, sentitzen bana izanketatik hor fuerte, eskumako bezua, ez, igogeke. Eta dekarriku zeilborra gorutz, haietza gorutz, eta hemen eskumako soaz, ez, inglian hor sentiukot estiramentu berezi bat. Sakonagoa. Bale, eskuak zilara. Bai, atzeko hankiaz pasito apurtxo bat, pixua eruan aldot atzeko hankara, ekarrikot eskerra behatzeratxu hau, eskumako hankia aurrerutz, bai, eta hemendik utan azana, ez, nire inklinazio hori aurrerutz. Inkluso ez, gura bot berau bajau zilan hankan, erabiligeke ez, bai, bestela alneiz gelditu jasarteko lekuan. Bale, poliki-poliki doblauku belaunak, eta zilan posturara goiaz. Bai, oseake pixu eruaten ipurte zurtarutz, taloitarutz, eta hortik inkorporaiten gara. Hartu hemen eta exhalazioan jaiki. Oso ondo. Hartuko zilia, eta jarriko hemen tipo ez, esterian aurrian baina lateral baten. Adibidez, eskerrian, bai, nire moban itxoko. Eta orduan jarriko eskerreko hankia, tipo esterian ertzian bebai zilian banaiko onduan. Eta gero ekarrikot eskumia ondora, ez, edo mokorran zabalerara. Zik gauz esterian, apurat eskerraldian. Bale, eta ingot zilian posturia hemen. Así que gogoratu, belaunak doblau, belaunak aurrera begira doiaz, bai, ipurte zurra doia atzera, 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 bezua gora. A ber, konprobau, belaunak dauzela bihatzan atzetik, bai, bihatzak ikusi jendozue, bera begira. Zilborra apurtxo bat dator goruz, orduan honek ikendoz apur bat bebai luzatu, eta jirauko nahi zilara, bakarrik tronkua, bai, ipurdisa ez. Bai, así que torsinua, bi eskua dakot zilan. Hor zilan hauela poiauta, pixu dana eruangot eskerko hankara eta emongot pasito bat eskumako hankiaz atzera. Ointxe goni zen posturan, bai, hankan 80 gradu, atzeko hanka hori luzea. Bai, iztarran barrua, barrurutz eta atzerutz, taloia atzekoa berutz. Orduan, eskumako eskua geldituko da bakarrik zilan, eta eskerra ekarrikot eskumako iztarrerutz. Eta sorbaldia ez atzera zabalduko bularra. Eta torsinuan hartuko arnazketa bat. Vale? Bueno, oso ondo. Eta poliki-poliki, eskerreko eskua zilara, bai, pasito atzeko hankiaz aurrera, eta jaiki. Eta emongot buelta, bai, fango naiz esterian atzera, zilez mobilatik aldez. Iteko berdina eskumako hankiaz. Así que, eskumako hankia ez, jarri aldot, zilean onduan, eskerra mokorran azpixan. Bueno, hemen bezia
ingo, nik ez dako leku asko, baina ez ipurtezurrak atzera, bai, bezuak aurrera, konduak eruangot, bai, eta girauko naiz eskumako aldera, tronkua bakarrik, ipurdixa ez, bai, ez gura ipurdixa mobila. Orduan, apoioa dakot eskuak inzilan, eta ingot traslado pixu dana eskumako hankara, eruateko eskerra atzera. Eta topauko 90 grados aurreko hanka, atzeko ez, hanka hori dakot luze, bai, orekarako naiz eta zilean laguntzia dakot ez, baina hanka plantia aurrekoa gurot ondo apoiau, gurot beti ez, besarkatu apurtxo bat pelbiza eta eskerreko eskua geldituko da zilean, eta eskumia etorreko da eskerreko gerri aldera, eta sorbaldia atzera ez, bularra zabalek. Eta hartzen dut torzino hori apoiuakin, arnazketa bat, kompletua. Eta de hecho, exhalazioan ez jiraugek eta ikusia ber, atzeko hankia ikusten duzuen, atzeko taloia. Eta poliki, aurrera. Oso, ondo. Bale, jarraituko zileakin, bale? Zilea berriz, esteria aurria. Lehen geukagun moan. Eta bat distantziatxo bat hartuko, hasierako moan, 40 igual apurtxoa gehiago. Eta ingu lehengo moan gure utan asana hori zilean apoiauta, bale? Así que inguna da arnazi hartzen bi eskua gora. Eta de hecho gure hemen gelditu momentu ba sorbalda jaur, espazio hain sorbalda eta belarretxan artean, saietzak edo silborra apurtxo bat sartu. Arnazketa kompleto bat hartu. De hecho, begira diabe ez, eruanke tipo eskuan arterutz. Hartu hemen, eta exhalazioen ez, noia aurrerutz. Ipurdixa atzera eruan barik, noia tronkuaz aurrerutz, epa. Eta eskuak zilara, apoia gondotaloiak, eta hemen ez, utan azena, baina bueno, dakot tronkua erdi inkorporauta, bai, ez dakot beruz. Ingot pasito bat, eskerreko hankia, tipo erdirutzeka harten. Eta hemendik igokot eskumako hankia gora. Bai, hemen ez dut gura jirau momentuz mokorra. Así que pentsau ez, dakotzuela eskumako gerrialde hori lurrari begira. Hartu hemen arnazia, eta exhalazioen ekarri belauna bularrera eta bizkarrezurra borobilu eruan mozudurra belaunerutz. Eta arnazi hartzen, eruan hanka hori atzera eta luzatu tronkua bebai aurrera begira. Bota eta belauna bularrera borobilu hemen. Berriz azkena, hartu. Eta botaten borobilu. Bale, ba. Hartu eta eruan hankia atzera. Eta hemen jirau ingu mokorra. Bale, jirauko naiz ikusteko. Orduan, ingotena da eskumako mokorra jirau. Eta hanketako bihatza bebai. Bale? Eta pentsau hankia flexian edo atzean dauen pareta bateri pultzaia. Orduan, gurotena da poliki-poliki eskerreko eskuan bakarrik gelditu, bai? Así que orekiakin jolaztukot eskumako eskua gerrira ekarten. Bale, ez dakot kriston pixu eskuan tronkua apurtxo bat inkorporauta bularra zabalek. Eta eskumako eskua ekarrikot sorbaldatik gora. Media luna. Oso ondo. Arnazketa bageixago. Eta doblaukot eskerreko belauna. Bai, eta fango naiz zilatik urtengot, aterrizaukot apurtxo bat atzian. Natorre esteriara. Bale, eta orduan ajustau ingot nire hankak. Atzeko hankia dakot esterian parte motzari paralelo, aurreko hankia aurrera begira, zilara begira, eta ingot triangelua zilean laguntziaz, bale? Orduan, hemendi bezuak luzatuko, jirau ingot, eskubisak bebai ez, aurrera begira, eta ian ere eskuturrak ez dia mobiuko, bai, dala oso tipikoa triangeluen eskua atzera eruatea. Orduan, pentsau dakotzuela hemen eskuturrian burdintzati bat ez dutzuen eizten hori mobitan.
Orduan, hartuko temen arnazia tronkuan lateralak luze, eta exhalazioan oia ez ezkerreko eskua zilara. Zapalduko tondo atzeko hankiaz. Eruangot ezkerreko ez aurreko mokorra apur bat atzera. Tronkua aurrera. Bai, doblaunek aurreko ukondua. Eskua dako sorbaldatik gora. Bularra zabalik, atzeko sorbaldia ez, ezkerra gura dau, como beruz girau. Hartu hemen arnazketa bat. Eta ingotena da oin eskua, bezua ekarri belarri ondora. Bale, eta oin urringoa izango da aurreko belauna orkatian gainera. Eta igual faneke ez, aurreko eskua zilan urrin hau. Eta girauko tronkua. Eta girauko tatzeko hankia. Eta ingot pasito, atzeko hankiaz aurrera. Vale. Eta pasito bat emongo tatzerutz. Bale, jarriko gara berriz, zilatik, lehenengo parterako bai buru distantzia hori, bale, así que jarriku 30-40 zentimetro horretara jarriko gara, eta lehengo moban, arnazia hartuko biezkoa gora, bai, eta exhalazioan fango gara aurrera ez zian aterrizau arte. Vale. Orduan oin ekarrikot eskumako hankia apurtxo bat erdirutz, eta ziko naiz ezkerrea igoten. Eta ez dugura zabaldu, osea, mokorra dau bera begira. Ez dakot pixu dana zilan, dakot apoio bat. Guape dago aktibo. Orduan hemen zen du, arnazi hartzen, hankia atzera, zabaldu bularra, eta botaten belauna bularrera, eta sudurra belaunerutz. Borobilu. Hartu. Eta bota borobilu. Beste bat, hiru, bale? Hartu zabaldu. Lauanketan ikendun moan zilez, oin? Bota borobilu. Eta hemendik hartu eta luzatu. Eta bai burot jiru, atgoiko hanka hori. Eta nire hanketako bilat horrek ez tak horrek. Eta horrek momentu hori. Erdirutza apurtxo bat, eta pixua gelditzuko da hor eskuman. Eta ni atera. Bai, ezkerreko eskua, bazirek egertixan. Eta gero ezkerreko eskua ez hor balda gainera. Arnazketa bat, media luna, arda txanrazana. Vale, poliki doblaukot belauna, eta bai, aterrizaukot atzeko hankiaz. Momentu bat zila bari nago. Vale, aurreko hankia aurrerutza begira, atzeko hanka hori ez, dau 90 grados. Bai, zili igual urrindakot, igual, de hecho ez, bai, gerturatu geke apurtxo bat, pasito bat zilarutz. Aurreko hankan taloia egongo da más o menos atzeko arkuan zentruaz. Bezuak luze, eskuak aurrera begira eta gogoratu ez dakula mobilidaderik eskuturrian. Orduan, arnazia hartuko temen tronkuan lateralak luze, eta exhalazioan noia eskumako eskuaz ez, iraingo nazten moan, zilara, eta igual urrin dago, así que gerturatu ingo, bestela ez, hankiek harriko da aurrera. Eta orduan dako apoio bat, baina sorbaldia doia bera, goiko eskua dau sorbaldiakin alinea, eta gogoratu eskua estoiala atzerutz, atzamarra doiaz gorutz. Eta nire ez, kolonia bez, onkua begura dago luzatu. Atzeko hankia oso ondo zapalduko lurrean, eruangot iztarran barrurutz eta atzerutz, eta aurreko mokorra ez, komokak anklaukot kanpokalderutz eta atzerutz. Zilborra purtxo basaietzetaruts, eta arnazketa bagixo hartuko. Triangelua, utita trikona zena. Eta hemendik ez, lehenengo, bezua. Luze, ukondoa doblau barik. Eta espazio
posizioa, sorbaldatik belarrira, sorbalda belarriatik urrinu. Eta gero horreko belarra doblauko, tekarri arte horkatian gainera. Eta gelditu ingo naiz, ez? Eta hemen, de hecho, igual, nire eskua eskumia, apurtxoa geixo bajaulek, Permititzen dozku normalian triangelua baino geixo bajaiten. Atzeko hankia, es como que imagino huella gurozuela jare, ez? Azkenengo arnazketia eskerreko lateral danako super luze. Eta poliki, gira iten dut tronkoa. Gira iten dut atzeko hankia. Eta emungot pasito atzeko hankia ez aurrera. Bai? Zilan hor apoiautan hau eta poliki inkorpora gara. Bueno, bai, honek izango zian postura batzuk, zilan laguntziaz, mila aukera emuten dau, ez, baita izalike, zilan jasarria, aurreko hankia, baina, hori zila batzuk beste batzu baino, hasi que ez dut gura izan. Baina, zilak emuten doz joku asko, posturak era desberdin baten zentileko, esploraileko, apoioak, adaptaueke gauza pila bat. Ingu, jasarritako postura batzuk bai ziliakin, bale? Orduan, albozue, zile jarri iztekei tipo aurrian, eta hasiko gara ez, hankak luze zabalik. Orduan, ni jarko naiz lateralian ez dela zilak tapa oito ez delako. Orduan, esterian ni neuen moan jartezarei ez hankak zabalik, eta zilea egongo da esteriatik kanpo zuen aurrian. Izango da ez, apoioa lurra askotan urri dau, zilan asko sobeto gauz. Taloiak urrinuku gure ipurte zurretatik, imaginaukot ez nire hankak estia jirauko ez barrurutz ez kanporutz, imaginauko dakotela hanka plantak apoiuta paretaren baten, bizkarra aldoten luzien ez, eta dakot, zili izalik ebe gertu edo urrinau, ni gero ez, segun zenbat, inklinau alnaizen aurrera. Orduan, apoio hori dakot eskuak zilan, begisak itxiku, ipurte zurrak gura dauei como apurtxo batez, pultza moan lurrerutz, ni tronkuaz luzatu ingo naiz, arnazketa bat hartuko, sorbaldak relajauta, urpegiko fakzioak relajauta. Eta exhalazioa eta gero begisak zabalduko, arnazi hartuko temen eta banoia ez aurrerutz. Orduan, hemen, izalike, zilea eruatea atzerau, eta nifatea aurrerau. Zileantzat ez, igual ikendot apoio bat, buruantzat. Karo, oso, ez, igual hau neikua da, baten batentzat hemen da super neikua, ez? Igual daku hemen hankan atzekaldia, hemen txageldiketan naiz. Ez da urrin fatea, da purtxo bat, gorputza entzun, eta arnaziak inez, akzinuak zeintzuk dira, ipurtezurrak lurrera inkluso, ez? Nire belaunabe gura haue apurtxo bat lurrerutza fan. Eta gero ez, bizkarra borobilu barik momentuz. Hau izango zen nire lehenengo fazia. Baten bat oso fleksiblea balin bada, igual zilan hanketan, ez? Eltzen dala. Topau, zuek ziliakin, nun zeuzen eroso, ez? Baina izateko zilia zuentzat laguntza bat. Oso, ondo? Urringo exhalazioa eta gero, poliki urten ingo gara. Orduan, jarriko oin, tipo hanka bat, badidez eskumia, hola luze zilean azpixan. Eta eskerra doblau ingu, 90, barkatu. Hanka plantia izarrera apoiauta. Girauko tronko aurrera begira, zilara begira, hartuko arnazia bi eskua gora, eta exhalazioa manator nire zila honetara. Eta berdina hemen, igual hemen geldiketan naiz, baten bat tegura bada urrin jau fan, permitiken dau, hankia baino urrin jau faten, nire eskerreko ipurtezurra dakotor apoiauta, hemen eskerreko lumbarraldia bebai gurot zentiu, hasi que albozue eskerreko bezua luzatu. Esplora posturia ziliakin ze aukera emuten dutzuen.
aberto paien zuen lekua. Eta poliki-poliki inhalazioan igoten fango gara. Bai, pentsau bai, yoga dela beti inbitazio bat, bai, apurtxo bat, esploraiteko, ez? Nun nauen ondo, nun ez, zela aldoten adaptau, da apurrat ez, gure gorputza ezauketako eta entzuteko, ez? Aukera hori bebai. Gorputza, fizikoa eta mentala, ez? Burua bebai. Orduan hori ezkerreko hankia luzatuko, zila azpi horretan, eskumako hankaplantia iztarrera pegauko, tronkua jiraukot luzedakoten hanka horreri begira, eta arnazi hartzen, luzatuko tronkuan lateralak eta banoian ere apoio horretara. Eta igual hementxe geldiketa naiz, eta edo bestela igual ziliekin jolastu aldot, burua apoiau aldot, edo besuak luzatu, edo igual noia zilean respaldor arte, edo hanketan berutz. Eta pare bat arnazketa geldituko naiz. Ezkerreko hankan atzekalde dana sentitzen, eskumako lumbarraldia. Oso ondo, eta poliki-poliki, bebai ez, zela urteten garen posturatik emogoxok bere garrantzia, noia poliki-poliki, ez noia hor pum, brusko. Vale, oso ondo. Orduan oin, baiak ezilea akunez, aprobetxau ingo. Orduan jarriku zilea esterian, eta nire asmo izango da hankak igotea zilara. Vale? Orduan, hemen eroso, bebai, komoduena izango zen, más o menos korba hemen ez, belaunan atzekaldiak egotea hor zila. Eta gelditu ingo gara bizkardana apoiauta. Hankari alturatxo bat emusau. Jarriko eskumako eskua tripan eta eskerra bihotzian. Eta bergitxak itxia, permitiko gara momentu batzuk. Sentilleko, ez, bi eskuakin. Interesantia izango zen guretzat, arnazia beraino batea bebai, ez hau da gure tripatik astea. Arnazia abdominala guretzat herramienta potente bada, relajatzeko, lasaiketako. Orduan momentu ona izalike, gure arnazia kontzentraiteko beko partian, tripan. Baina badakigu ez, arnazia dala tridimensionala, hau da, arnazia hartzen dunean, puzten dala tripia direkzio danetan, globo bat izango zan moan. Ez bakarrik aurrerutz, ez? Bebai lateraletarutz eta atzerutz. Orduan globo hori bizualizaugeke. Eta exhalazioan ez dut eukiko prisarik usteko guztiz. Baina noia oso progresibo usten. Bai, arnazia ingotena da, alik eta leunena, progresiboena bai hartzen eta bai botaten. Eta hurrengo exhalazioa eta gero, nire eskuak soltaukot jarrikot gora begira, nire tronkoan aldetara, nire sorbaldan pixu dana itxikot esteriarutz. Relajaukot guztiz nire aurpegiko fakzino danak. Relajaukot bebai ez aldoten einean nire oinak, nire iztarrak, nire belaunak.
Eta dedikauko ez azkenengo minututxo honek zerrilera. Gauz bakarrik egonian. Baina zabalik, ez? Akordailesarei fanzan azteko praktikan gure jarrera hori, ez? Dakon garrantzia. Ordan momentu honetan gure jarreria da, ez? Praktikiak eskaini gura izan dozten dana jasotea. Bat konfiantza horrekin. Apur batez, gure razionalidade horretatik urteten. Konfiaiten, gure baino badana ez dauela gure kontrolpeian. Eta gauza asko, guk konturatu barik edo pasaiten diala, ez? Eta, de hecho, yogan ikasketa bat be hori da. Gu mobiten gara gure arnaziakin, esploraiten, eta bere efektua hor dau. Hemendik hasieke poliki-poliki gure hanketako bihatzak mobiten. Eskutako atzamarrak. Eta ekarriko ez, belaunak bularrerutz, igual gure oinak hor hankaplantak zilan apoiotak gelituko dira. Belaunak bularrerutz datozenean gure lumbarran apoio ondixagoa izango da esterian. Momentu txabaten ez besarkatu ingot nire belaunak. Arnazketa sakon bat hartukot. Eta inguna da lusatu eskumako besua lurrera. Jiraiteko gure tronko apurtxo bat eskumarutz ez, burua apoieko inklinau ingo naiz hor, eskerreko eskuak presionau eta inkorporau ingo gara. Eta zilan bukatuko, bale? Así que jaiki momentu bat. Jasarri berri zilan, azkenengo segunduak, bale? Ipurtezur horreikan jasarri, eskuak iztarretan, begixak itxi, bizkarra zuzen zorbaldak lasai, aurpegixa lasai. Eta beti izalik ez observazio horretan apurtxe bat kontemplaia begiraketia, begira da hori doiauen barrura guztiz, sensazioetara, gure sentillera, pertzepziora. Eta zela gauz, zela sentitzen du bai gorputz fizikoa, bai gorputz mentala, emozionala. Hasierako momentu horretatik bukaerara, ez? Ordu bete honetan. Zileak lagundutako praktika honen ostian. Eskuak bata bestean kontra bihotzan parera. Eta okotza bularrerutz, begiradia bihotzerutz. Aprobetxau momentu hau eskerketako baloraiteko eta apresiaiteko zuen buruak. Gribarre bat eskainketako. Eta poliki-poliki inklinau aurrerutz apurtxo bat. Eskerrik asko, praktikian erekin jarraiketiatik. Namaste. Poliki-poliki inkorporau. Begixak zabaldu. Eta eskerrik asko. Bueno, direktuan egon zarenak, sentitzen dut. Zakinik ordu txarra dan. Baina askotan ez, pasaien da. Momentu baten moztu edo egiten dela. Gerora ikusi dozuenak, bentajia alde horretatik ez, grabazioa ointzen editaukot, eta edo zein galdera, duda, komentarixo, idatzi lasai, eta zilea, erabiligeke, edo zein momentutan ez, torsioak, estensioak, eta gogoratu bizkarra ondo eukiteko aurrien jasarria. Hala urringo astera arte, aste hona euki.